Jarraiz egon aurrera bigarren ponentziarekin, kontzeptu interesgarria baitakar, urrengo ponentziak ere, euskarazko ekosistemaren kontzeptua. Euskarazko ekosistema. Esaten ari baikara, esaten ari garen bezala, ezin baitu euskarak eskola eremura soilik mugatu, belaunaldi berriak euskaldun osoak izatean nahi baldin badugu behintzat, ez? Eskola zarago ere, eguneroko bizitzan eta euren mundu erreferentziala horretan euskarak zentralitatea hartu behar du. Bigarren ponentzia beraz, eskolak bakarrik ezin badu, zer behar du? Eskolaz kanpo, hori galdera hori dakar, Iñaki Arrutik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren hizkuntza indarberritzeko proiektu estrategikoaren arduradunak. Iñaki, nahi duzunean, galdera beraz, eskolak bakarrik ezin badu, zer behar du? Eskolaz kanpo. Toki hartuko dit? Bai, hobeto, zutik. Egunon. Impresionatu ditezue, Bueno, hau zan ikastaro bat inun erlajazio teknikena, eta hain bakizu egazteu ikastaro gehioin behar. Zuei ere iritsiko zitzaizuen Antxon Telleriaren bideoa, ez? Bai, za? Ez. Horrenin behar dira, bi gauza. Lehendabizi, denpe, atua naza. Eta denboa pixka pasa, egin behar da, bota naza. Eta duna ondo etortzea, denboa pixka tirabaztezu eta pixka relajatzeko. Eskolorruz kanpoko ekintzen inguruan hitz egiteran ator. Hasi aurretik, eta pianoan eseria izenezi, hau ez dakiz eizkera da, nitan. Eskolorruz kanpoko jarduerek dakazkiaite honea, nahi behintzat bi inoiz ez nintzen egon, musika konservatorio bateko areto nagusin. Besteak beste, eskolorruz kanpoko jarduerek arrasto uste dutelako. Eta arrastoitako bat, hemen bakitartean musikazale fin batzuk behintzat bazaudetela, baina, precisamente nire habilidaden tartean ez da hoi. Eta goatzen naiz ikastolan genbiltzanean, futbolaz aparte, eskolorruz kanpoko bi jarduera genitun larun batetan, goizian. Eta bioitako bat aukeratzeko, nik musika aukeratu nun. Lehendabizikoa zen kristau ikasbidea. Eta, nu nahi, beste bide bat. Eta beste bideo izan zen okerragoa. Eta izan zen musikan apuntatu nitzala. Musika eskolorruz kanpoko jarduera ematezun guraso batek, Felipe. Erdalduna zen. Etzekin euskeraz. Eta goatzen naiz, kantatu arazte zigula Gonago, rigorria, zazpi jauztu negosia, da ikustezue gaixia bestetela, ez? Eske, kantatu arazi nahi zigun 3 ahotsetan. Batzuk azte ziren, engozate, musika irakasleen bat hemen, Gonago, rigorria, eta orduan, tak, sartu. Gonago, eta desastre. Eta gaina gizona, pedagogiako ikastaro gutxi intzitun, eta orduan esatezun. A ver, ¿quién es el moscardón que está ahí atrás? Eta orduan, nik inor nire izen, aipatu gabe hola iten unola pixka beraka esan ez. Orduan, hoi da nik eskolorruz kanpoko jardueren ingurun, dakaten arrastuetak bat beraz, arrastu guztu. Honak ebai, Oan jazteu parranda ikiten, baina parranda batzutan bukatzen duen, nola zen? Mi sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, re, fa, mi, re, mi, fa, sol, ez, uxo, zuri, zintzen. Bueno, kontatzean atorrena gaur da, favoreak eskatzea dituzunean, gero, trukea izateko arriskua du, eta guk urtero, udaletako euskara zerbitzuen jardunaldi kantolatzen ditugu, Lasarten, udaltop izena dutenak, eta biltzen gea Euskal Herri guztiko euskara teknikarik. Eta gizen bat, 11-12 edizio inditugu, eta aurtengoa maiatzean antolatu genduna izan zen juistu gai honen ingurukoa. Horre apuntatu dut, gero horre etorri.
Bueno, eta orduan, izenburua izun, eskolak bakarrik ezin badu, zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto, 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko. Betiten dugu, izenburu bat ola pixkat txispakin da gero deskriptiboa beste. Orduan, bueno, niko 34 urte eman ditu Lasartoiak euskara teknikari bezala, eta uste lehenengo urtean gai hau atea zitzaidala. Kalkulatzet, irakasleen kontratuik eta nola ez dakaun, aurre jubilazio, nola ez dakaun, kalkulatzet, beste 10 bat urte lanian jarrituko etela, eta uste dut azken hitzaldia honen ingurun ere ematen jarrituko duela. Orduan, bueno, lasai hartu arnaza, bota arnaza, eta... Orduan, kontestu hori izanik, iruditu zitzaigun aurten salto kualitatibo bat emateko momentura iritsita gaudela gai honekin, eta, bueno, naiz eta betiko gaia izan, molde berri batean ekarri nahi izan gendu. Eta orduan, Iñaki Biain eta Joseba Ibarretxe eskatu genion, ia eskolan zer egin behartzan, eskola barruan zer egin behartzan hobeto, azaltzeko ponentzitxo bat, eta aragu, ze pasezaigu, oain eskola iztun bila jardunaldia danez, eta orduan, ez dut esan. Orduan, jardunalditan, bi gai hauek jarri genitun mai gainean, alegia zer egin beharko genuke eskola edo gela barruan hobeto, bat, eta bi zer egin eskolaz kanpo hobeto. Oso kontziente izan da, gure kasuan, ez geniola bereziki lehenengoari erantzun nahi. Zatik, importantena dalako, gure berezko eremua ez dalakoi, zuena bete-betian, eta hezkuntza eragileak normalean hor, eta askotan hor bakarrik zentratzen dialako. Nahiko lan, ez da? Bueno, orduan, epizentroa bigarrenean dago, zer egin eskolaz kanpo hobeto. Esan dut oitama, ez dakiz urte hontan, eta hoi frogatzeko indetena da, 30 urte egin nun hitzaldi batean, hemen ikustetet jende gaztea, baina tartean burusoil batzuk bai, eta oso posible dan noizbait, nunbait, hau nahi esaten entzutea, baina albo kalte bezala utziko dugu. Orduan, indetena da, garai hartan, ni oindikan gazte sentitzen naiz, baina gauzak esate ituzunean, esate hau ez da oso gazteana. Hitzalditan ematen genitu nola zian transparentziekin, batzate? Orduan, indetena da, transparentziana PPT-era pasa. Ja, bakit pixka zarkitua daola, baina bueno, ni PPT-ak intzatuko naiz, jubilatuko naiz. Orduan, oain 30 urte, hau transparentzitan botatze genuen, eta izan da gure gauzak egiteko logikaren oinarri bat, eta beti azaltzea gustatzen zaiguna, ez? Eta esaten dugu, nola osatzen dira hiztunak, ez? Ume bat jaiotzen danetikan, zerk osatzen du bere realitatea eta zerk osatzen du bere hizkuntza realitatea. Bere hizkuntza realitatea osatzen du bere realitatea osatzen duen zati horretako hizkuntzak. Bai, ez da? Horri oain ditzen zaio sozializazioa. Pena da, guk asmatu gendun, baina ez gendun hitza erabili, orduan, ez dugu hor. Orduan, 0 urtekin, ume bat, bizi da familian, esklusiboki. Orduan, zein da, ume horren hizkuntza realitatea, familia hortako hizkuntza realitatea. Ia osmosis ariketa bada, ez da? Baina urtebetekin, edo 6 hilabetekin, aurreskola ematen dugu. Orduan, zein da, ume horren hizkuntza realitatea? Ume horren familiko hizkuntza realitatea, gehi ume horren aurreskolako hizkuntza realitatearen batuketa. Eta 3 urtekin, familia eta eskolatzeaz gain, telebista ikusten hastea. Orduan, telebista, hasieran ikusten ditu 5 minutu, eta nire amak 6 ordu, orduan, esan nahi dut, gero da, ze pauso emateion. Orduan, zein da bere realitatea? Familiko hizkuntza realitatea, gehi eskolakoa, gehi telebistakoa. Baina 4 urtekin, horietaz aparte, telebista ikustez aparte,
igerilekura juten da eta laguna dazka. Orduan zein da bere hizkuntza errealitatea? Familikoa, gehi eskolakoa, gehi telebistakoa, gehi igerilekukoa, gehi lagunena. Kirola egiten astea 6 urtekin, olenago, eta ia iPhone 14 erosi ez erosi, katalogoa pasatzen dio, orduan katalogoa irakurtzea asko interesatzen dio, beraz bere hizkuntza errealitatea izango da guzti horietan dagoenaren batura. Eta horrela, Instagram, YouTube, ez, bale. Bueno, etzan txarra, transparentzitan asko zitsuzigoa, baina laguntzen digu kontzeptualizatzen zer da. Eta hor ikusi deun eskola, hor trak ikusi deun hoi, ze pixu dauka ume horren hizkuntza errealitatea. Gutxi gora bera, naiz eta erakunde edo egitura berri izan, zuezate, oliategikoak, ez dizue inor, behidatu egiten, eta pixkat hemen ere zea ikustezu, ez? Bueno, pixua izango du, bat kuantitatiboki neurtu genezake, eta bestea kualitatiboki. Kualitatiboki eskola ez da edozein erakunde, aurraren nolabait hizkuntza errealitate hortan gizarte honek modu antolatu batean prestatutako egitura bada, zeinaren helburu nagusietako bat hizkuntza irakastea. Hoi bai, hoi kualitatiboki. Baina kuantitatiboki, eta kuantitatiboki osmosiakin lotuta dago. Eskolaren garrantzia oso handia da, baina muga batzu ditu. Hau irakasleekin egiten genuen orduko hitzalditan erabiltzen nuen, gurasoekin ez, jabetu nintzen aserretu itezi ala, zaten bida, hau da zure 8 urteko mutikoa edo neskatua, zuen seme alaba. Zene, jode, ez kuadrikulatu ze itxusi, ez? Bueno, 8 urteko ume baten errealidadea hartzen bali madeu, eta azten bali magea urteak normalean 375 egun izatetu, hoitatik 8 urteko ume bat zenbat egunetan juten da eskolara. Sindikalistak ere ongo zatemen. Txango gutxigo eta zu, adi. Bueno, nik uste eskola egunak diela gutxi gora bera, 170, bueno, hau da ordu ninun kontaketa. Aldatuta ongoa, zuen kontra. 176 eta eskolari gabeko egunak 189. Claro, kontatzen da, larun bat eta igandean ez dihoazti eskola, gabonak, denon inbiridian konta. Bueno, total, lehenengo ondorioa, umea eskolara juten da urteko egunen erdietan, baino gutxiagotan. El konzeptu. Ez? Hoi da. Bale. Eta eskolari gabeko egunak, kendu ingoitugu, ai, ama, zer gaizki pasareten hau honekin. Bueno, orduak 24 dazka normalean, ez? Osea, egunak 24 ordu, eta hoitatik lo pasatzen baitu gutxi gora bera 9, zue gutxixio pasatzen dituzue. Orduan, lo orduak ere kendu ingoizkau, eta orduan ez na orduak etzizkio 15. Zema pasatzen ditu gelatik kanpo eta zema pasatzen ditu gelan. Haigea, gelaren eragina neurtu nahian. Guk ingen duen ariketan, gelatik kanpo pasatzen ditu 10, eta gelan gutxi gora bera pasatzen ditu 5. Beraz, galdera, ze proportzio betetzen du 8 urteko haur batek gelan pasatzen ditun orduak urte osoko esna ordukiko. Easekoa jarri dituzte kopuruak, baina atea portzentaiak zen asko sobeto esplikatzen dute. Bai. Orduan, guatzen naiz, oain ere bai, baina orduan ere hau gaina esplikatzen gendun, eta gero, hau zen, gurasoa konbentzitzeko aleginetan ereduak, eredu aukera zezaten, gero umeari eskolaz aparte erabilera eremua gehitzeko eta erabiltzen gendun gauza bat. Eta guntzan, denbora guzti hori euskeraz pasata ere, eredu batean, 14 izango, ja. Eredu batean, segun eredua,
izango dira 8. Eta A ereduan, baldin badago apuntatuta, A ereduan euskerazko eremu batean, ume bat pasatzen ditun orduak bere urte osoko esna orduekiko 1/3 da. Bai? Osmosia nahi itaitzuzue, kimikakon bat egongoa, laborategikoa, jartzezue, batzezate, batetik bestera zema pasatzen den. Bueno, eta hau, ez da Iñakin inventada bat, hau hezkuntza sailak berak eskola hiztun bila, bakizu ez esan nahi duen, ez horrek, izenburu horrek, 81an argitaratutako liburu batean daukazue. Orduan, bueno, honek margoketa batzu zituen, baina, bueno, pixkat eskolaren garrantzia eta mugak, badenok intuitiboki ikusten ditugun horiek, zenbaki batzutan jarrita. Batematek esango izue, Iñaki desberdina da gela eta eskola. Noski dela desberdina, baina ingenezake ariketa beretsua, honi gehitu goiztxokoa, eguardiko jangelakoa, jangelaren ondorengo jolasgaraia, eta gize, baina gauzak esplikatzen laguntzen digun tresna dalakoa. Bueno, orduan, eskola hiztun bila. Eskola hiztun bila? Eskola hiztun bila gehatuko da erdibidean esan dugun gauzangatik, matematika hutsa da. Eta orduan, irakasle guztik azte zitzaizkidean txalo egiten. Tipo honek, esplikatzen du gure umeek zatik ez duten euskara egiten. Eta orduan, irakasle gustatzen pila bat. Ez da holaz, gero pelota dator bueltan, ez da gela bakarrik, da eskola ez da kuantitatibo bakarrik, zer egin hori du izendatua. Bueno, justu du altopen, ze hau egin zuten, esaldi hau bota zuten, ez? Aurretan eraben arteko euskara erabilera ez formala eta espontaneoa da euskalgintzaren amets. Seguruenik, azkoitiko ume batzuk atatzen dianean kalea, frontoia nahi dia pelotan euskaraz jolazte hau da euskararen normalizazioa inork ulertzeztuna, hau da normalaritzea, ezta? Seguruenik hori deu hiztun bila gabiltzan horretan jomuga. Baina, bueno, azkoitila bakarra da munduan, eta gure mundua azkoitilarekiko oso diferentea da, ezta? Orduan, bide horretan, bueno, eskola hiztun bila ibili da, ez dizueta salduko, ni baino eta dazkitzue, emaitza pila balortu ditugu, eta beste batzutan eskaz geratu geha, seguruenik, arruek berak, tresna bezala ondoen jasotzen duna. Konklusio nagusitako bat, 40 urte hauen ondorioz da eskolak bakarrik ezin dula, eta azaldu dizu da horrekin nik uste, eta gaur ekarri nahi detenaren idea nagusi hau da, ezta? Eskola hiztun bila, ala hiztuna gizarte bila. Alegia, hiztuna, baina ez hiztundalako, baizik eta pertsona bezala, ere bai, azkenean gizarteratze prozesu etengabe batean dago, eta gizarteratze prozesu horretan topatzen ditun hizkuntza errealitateekin osatuko da bere hizkuntza errealitatea, ezta? Eta, bueno, kontua da, ze horretan, bide horretan, nik uste dut tokatzen den galdera nagusitako bat da, eskolari zer gehitu behar diogu. Eskolak bakarrik ezin badu, eskolari zer gehitu behar diogu. Orduan, batematek izango dena, hori da, hizkuntza normalizazio prozesua, ados, baina guk dena ez diogu gehituko. Orduan, guk zer gehi diezaiokegu, ez ematu baina, arpegi ezagunak ikusten egiz, pilat, zer gehitu diezaiokegu. Hori da gaurkoaren pixka bat ariketa, ez zer dago gure esku. Aurra topatuko dira hizkuntza errealitate hontan, baina nik uste guretzako 2 puntu diala klabeak. Bat, goazen gaia kokatzea udalerrin, eta nahikua dakau, eta 2, goazen gaia kokatzea eremu publikoan. Alegia, erakunde publikoek zuzenian edo zeharka eragina eduki dezaketen eremu hoitan. Eta hontan pixkat sakondu nahi dut. Alegia, seguruenik, emateu gaina, bueno, jazta,
Bueno, emate dula. Urdin hori izan liteke haurraren hizkuntza errealitate osoa, baino herrin bere jardueraren gauzapena nik uste bereziki kokatzen dela 4 eremu hauetan. Familia, laguna, eskolak eta kanpoko jarduerak. Baina ez da bere realitate osoa. Hoi da, udalerrian gauzatzen den errealitatea. Eta errealitate hortan, gainea, ariketa atxo bat pixkat PPT-akin emozionatu nintzen da esan jolastu ingoet, eukiren nitzake, errealitate oso desberdinak. Hangoiko ezkerreko azkoiti izango litzake eta urdinari frantsesa edo gaztelaniaren koloretzat hartzen bali madeu eta berdea euskararentzat, ua izango azkoiti, ez? Ia dena ingurune gehientxuna euskaraz eta hau izan liteke Gasteiz o la Puebla la Barca, ezta? Orduan, hangoien ere, garo, ire familia euskaldunadek. Eta bain, gero azalduko ia dena batea, bai. Lagunak euskalduna dituk. Eskolan euskaraz ikasi joan. Eta kanpo jarduerak, ia denak euskaraz egituen. Bueno, jazta, hoi da. Ez berdea, ez da? Bere hizkuntza errealitatea oso berdea, oso sendoa da. Eta gun daka gainea, bestea batuan atea da, baina daka itanoa, izkera, euskalkia, batua, eta dena, kompleto. Listo. Hoi da bat. Baino, lehen esan deu, azpeitiz aparte beste mundu asko dazkagula hemen, da beste mundu bat, hibridoagoa da. Ingurua ja ez dago hain berdea, urdin gehiago dago, familian bai baino, eskolan bai baino, lagunak bai baino batzuk, eta kanpo jarduerak, pelota eta ez dakizer bai, baino bestea eta bestea ez. Orduan, hasten gea, nahazten. Komplexu gehiago, eta ja, hasi zeate batzuk identifikatzen, behin ibigarren hortan, ni lehenengoa ez da. Hirugarren bat izangoa, oaindikan, urdin gehiago dakau, familian baitak badaki baino amak ez eta ingurune guztiak ez, eskolan, ez dakit, egon liteke beredu batean, laguntxo batzu badazke euskalduna baino gehienak ez, eta eskola guztianpoko jarduerak, baitare, batzu baita besteak ez. Eta egon gintzezke eremu oraindikan ere erdaldunago batean, eta dena, ia dena, eskola bakarrik, da euskeraz daukaguna. Bai? Ua han ere hemen ere pasa liteke, gutako hainbat gaude hemen, seguruenik nahiko ingurune erdaldun batean ezituak, baino familia, lagun gehienak, eskola, eta igual eskolaz kanpoko jarduera batzuk euskeraz jaso ditugunak. Eta seguruenik horrek eman digu nahikotasun maila bat iztun bila osatzeko. Bota ditut lau ulertzeko ez lau daudelako. Bueno, hoietan nik uste ariketa dela eskolari lehen esaten duna ez, nondik segi. Dakau familia, dakau eskola, eta gero dazkau lagunak eta dazkau kanpo jarduerak. Jarrizkituet bi kolore desberdinetan, nik uste dut bi hauetan bereizketa nabarmen bat dagolako. Eta bi horiek dia eremu pribatua eta beste bi horiek dia eremu publikoa. Bi eremu horietan nik uste lan egin behar deula, oso zaila dela, baina badaudela egitasmo politiak eta indartxuk, familian, kuadrilategi zer da? Kuadrilategi da lagunen eremuan euskera gehiago erabiltzeko egitasmo zehatz bat. Gurasoleku zer da? Famili eremuan erabiltzen, baina dia sustapen egitasmoak. Eta beste gauza bada, eremu publikoan nik uste sustapena beharko dugu, baina lehendabizi behar dugu neurri instituzionalak. Neurri instituzionalak definituko dutenak eremu horietako hizkuntza komuna, hizkuntza behikularra, ohiko hizkuntza zein izango dan. Bai? Eta hemen datorren proposamenaren mamia da hori eskolan badaukagu, oain arte ereduen sisteman dagoain euskeran ardaztut, ez dizuet teklaik ikutuko, ez dakiz zer da, bat izangoa, dana dalakoa, izan da dialik eta sendoena. Gu planteatzen duna da, kanpoko jarduerak ez diala eremu pribatua, oroar.
dia eremu publikoa. Eta batez ere instituzionalizatuta dan eremua esaten deunean, esan nahi deuna da, erakunde publikoek zuzeneko edo zeharkako eragin bat daukatenean, ardezagun hori gure haur eta nerabeen euskera sozializatzeko eremu instituzionalizatu, blindatu zat. Hoi da gaurkoaren eta udaltopen egiten nahian ekarpenaren mamia. Bestera batea esplikatuta. Guk hartzen maitugu, hemen pentsatzen dut ziklo guztitako atxenetea zaudetela, adintarteak, pixka bat eskolako zikloen arabera sailkatuta, denek eukiko dute eremu pribatua, eta bai etxeak eta lagunak kasu gehienetan, eragin ikaragarri bat eukiko dute beraien hizkuntza errealitatean. Iguala handiena. Beste gauza bada guk esku hartzea hor plantatu behar deun lehendabizi, ala beste nunbait. Bigarren batek esango du, ja, Iñaki, bai arrollo, baina azkenean gure umiak bizidia pantailetan. Beraz, o pantailak euskalduntzen ditugu, bestela jai dago. Oantxe dakau, atzo, prentxan, ez dakize, pantailak, seguru zaudetela igual hemen oitakon bat, Bien, ados, alegia, pantailek zera, nik zeak, hau da, pasatzen lehen ordenagailokin, ni transparentziekin itzaldi hura eman ungarailean, pantaila esan telebista. Etzeon bestelako ezer. Oain pantailak bihurtu dira, pantailak esaten deunean, gure mobilak, hor bizigea esaten dugu. Hor bizigea esan nahi du, gure bizitzaren errealitatearen zati handi bat hor dagola. Eta orduan horrek zer eragiten digu, horko hizkuntza errealitateak eragingo digu lehen esan duen batuketa horretan, ezta? Orduan, merkatuaren eremuak eragingo du aurroien hizkuntza sozializazioan? Ikaragarri. Ikaragarri dakigun bezala. Aur eta heldu, klaro. Ez? Bien, kontua da, gure esku hartzea horrea jun behar du? Alegia, eskola baten hizkuntza planaren epizentruan pantaila jarriko ditugu? Nik ez dut esaten ez du nik behar, baina kontuz lehentasunekin. Nik uste zentratu behar deuna eremu publikoan, eta ja behingoz egin genezaken ura egitera iritsi behar deula, eta da eskolako hizkuntza eremu hori alik eta trinkoena izateaz gain, gehitu behar diogu eskolorruz kanpoko jarduerena lehendabizi. Eremu publikoi. Zeatik esplikatuet. Ze pasatzen zaigu? Askotan jute gehala eragina handiagoa dagoen beste bi eremuetara, baina gure esku hartzearen eragin eremutikan urrutiatu iten geha. Bai? Bada zea bat, esara bat, etxetik hasi behar delako, gure etxea esku hartzearei dagokionen uste dut, hoi ala. Zer ordu dago nola, ez dio, beidatu lehin? Herriak. Bale, salto eginaz eskolorruz kanpoko jardueren eremu hortara eta pixkat hemendik aurrea hor zentratuko naiz, plantatu gendun guk bi helburu desberdin, bi enfoke desberdin egon hoi diala hemen esku hartzea egiteakoa. Eta bata da, euskarazko irakaskuntza behar da, albalima da eredua zabaldu behar du, denok ibili hortan, eta oso konbentzituta horrek horrela izan behar dula, gehi eskolorruz kanpoko beraria sortutako babesguneren bat. Hori Gasteizen pasako da, seguru, alegia. Eskolaz kanpo, musika eskolara eamango deu, musika eskolan nola ematen dira? Eskolak. Andoainen euskaraz. Azkoitikoen inbiri. Eta egongo da denetatik. Eta seguruenik aurrera pauso handiak emandako eremua izango da. Baina beti eukideu egin dezatela zerbait euskeraz eskolatik kanpo. Eta nik uste pasa behar deun paradigma aldaketa dala aurraren oinarrizko euskarazko sozializatze eremua da udalerrian gauzatzen den irakaskuntza hori gehi eskolorruz kanpoko jarduera guztiak. 16 urtez azpiko izako. Eta hori da, ez dakit nahikoa dan. Baina hoi espadeu lortzen,
Ez gaitezen hasi TikTokeko, Googleeko, ez dakit iPhoneko katalogoakin, katalogoan abakit ez dula ezerteko. Da, karikaturizatzeko. Alegia, gertutik aztekoarena. Eta egun planteatzen duguna, eta nahi bezue, hitz sendoxiagoekin esateko, euskerazko irakaskuntza gehi eskologuz kanpoko udalerriko jarduera guztiak euskerazko arnasgune sozio-funtzionala izatea. Honek esan nahi duna da, eremu hoietan euskeraz egiten da. Gutako asko guraso gehanok, amorrazioearrak pasaitugu, gure alabak saskibaloia jokatzen nahi dianean ikustera jungeanean, ni bi alaba dazkatelako. Mutikuak futbola juten dianean, pues nahi zuena, galdu itetzue gainea, baina hortaz aparte, hizkuntza praktikei. Hoi espade euskalduntzen noagoa zurrutirago. Noagoa zurrutirago, eta hau, azkoitikoentzako honek ere balio du. Lehen igualez, itxikila itzanean, baino igual orgaiko urdin horren eraginez, hizkuntza ohitura horiek sartzen nahi zaizkigu eskola kirole gaino. Eta hori beste pelikula bat izango zen, entrenamentu, partidak, arbitrua, bestea, hori dena, ez da. Nik uste pasa behar dula lehenengotik bigarrenera. Hain naiz EAen hitz egiten, udaltopen Euskal Herri guztikoa ginean, Nafarroan Tafallako ikastolan dabilena, lehenengo hori lortzea zail izango du. Baina naiz EAen plantatu behar dula bigarren hau. Bueno, ados gaude? Gezurren bat esan dut? Bueno, nik uste, aldute aurrek, pelea horiek nik ere pasan itun, Lasarte musika eskolako klaseak euskeraz egitea komen izala zinegotzi batek eskatu zianean, txosten bat eskatu gabe, nik txosten bat inunean esan nion, egin behar izan dunun, herriko 3 ikastetxetara deitu, zuzendariekin hitz egin, ziurtatu musika gelan euskeraz emate zutela, eta esan gainea komenizitzaiela musikako horiek, jardun horiek eskolaz kanpo ere euskeraz izatea. Eskatu gabeko txosten bat inun, bronka gota ziaten, eta zen, Iñaki, pero ¿dónde te metes? Si la música es un lenguaje universal. Ez da broma, hori ni parse zait. Hor gaude, hau aspaldikoa zen, gaur egun musika eskolako ohiko hizkuntza andoainen bezala, Lasarten ere, euskeraz da. Orduan, aldute aurrek, evidentemente, bazpare. Komeni zaie, euneko 14ekin ez dago iztunik, komeni zaie euneko 14 gehitzea, ez da? Adostasun teknikoa balimakau, suposatzetela, guazen adostasun soziopolitiko bat planteatzea, ze problema dago, hau horrela izan dadin. Problema esan ere kontzeptuala, zeren kontra egiten du, ze galtzen dugu. Mundua pixka bat aldaketa klimatikoaren alde egiten dugu honekin? Ez. Pixka hobetzen dugu? Bai. Filosofian sartuko gineke, baina bai. Bueno, eta zeatik ez dugu ematen sistema juridiko berri batera. Alegia, ze pasa behar dugu? Beti sustapena egiten? Eta erantzuna da. Bai, segun. Alegia, nik uste sustatzen jarraitu beharko deula, baino lehengo diapositiban, eremu publiko instituzionalizatuta daudenetan, ona balimada jasotzaileentzat, eta gaina ahal balimadute, sustapena egingo dugu sistema bera ezartzeko behar dan osagarri modura. Ez gure esku hartzearen epizentro bezala, tresna nagusi bezala. Ulertze zait? Eta praktika berri bat egiten badu paradigma hauetan. Bueno, orduan, horri lotuta, hori da sexo duro, egikitxi. Bueno, hezkuntza lege berria dakau bidean, ezta? Kontestu hortan, udaltopetik egin dugu ekarpen bat, gauza hauek landu ondoren, planteatu duguna da, helduleku
juridiko berri badakaula, hori esplikatuta dago ponentzi batean zergaitikan, zen izan dira udal batzuk eskolorduz kanpoko jarduerak euskeraz izango diala arautu dutenak, eta eraso juridiko baten ondoren ezin izan dute hori helduleku horrekin aurrea egin, eta nahiko ondo uste eta argumentatuta dagoela ponentzi hortan, behar dula lege mailako helduleku bat. Orduan gu planteatzen duguna da, hezkuntza, oain esan deten hau, hezkuntza legera eramatea. Alegia, hezkuntza legearen kontzeptualizazioan, nola denok gu horretik, gabiltza periferia, baino nahita. Denok aizeaten, enfokatzen, normala dan bezala, gela barruan ze kristo, eta haber ereduak enduko dian, eredu berri hori zer dan, nola dan inmersioa bai ez, horra izeate, ados, izan dadila ahalik eta sendoena, eta orduan gatoz gu eta esate dugu. Hoi bakarrik ez, sartu hau. Hoi da proposamena, landuta agenduna, eta bidali dieguna legebiltzarrean gai horretan dabiltzanen. Artikulatu konkretu batekin, zeinak esaten duen, txikiz jarritu nahi eta testu lege hoitan rollo bat dianak, eta orduan irakurri behar dana da soilik hori. Erakunde publikoek zuzenean edo zeharka derrigorrezko hezkuntzaren adinean dauden haur eta gazteentzat antolatzen eta antolatzen laguntzituzten eta udalerrian bertan gauzatzen diren eskolorduz kanpoko jardueren ohiko hizkuntza euskara izango da. Hau sartzen badeu hezkuntza legean, nik ez da sartuko, baina sartzen bali maute, ze galtzen deu eta ze irabazten deu. Ona da, otxarra da. Ona da lakuan egin deu proposamena. Eta horren barrenen, gero oain landuko du pixka bat, eta sartzen zate zuek eta gu, alegia alde batetik ikastetxeek, edo zein dela ere bere tipologia antolatzen dituzten eskolorduz kanpoko jarduerak euskaraz izan daitezen, alegia helburu bera, ikastetxea bera arduratuko hortaz, eta ikastetxeko hizkuntza proiektua izango da helburu horretara iristeko planifikazioko tresna. Bat. Eta bi, gero ikusiko deu, haur batek ditun eskolorduz kanpoko jarduerak batzutan, edo batzuk, izaten dira eskolak berak, guraso elkarteak antolatuak, eta beste batzuk izaten dira udalak, beste erakunde batzuk antolatuak. Udalerrian antolatzen diren gainerako jardueren kasuan, bakizu hor dagoela organo bat berri bat sortzen dena, udal hezkuntza kontseilua izango da, hortaz arduratuko dena, eta erabiliko ditu, udal legeak eta dagozkionak ematen dizkioten bestelako tresnak. Bai? Hau bidali duguk, eta hau da gure proposamena, eta konpartitzen bazue, bazuek ere bultza. Baina kontzeptua da, hezkuntza legean ia instituzionalizatzen deun, aurraren sozializazio, hau dala letxe, hau mundu guztin ez da inun egin, Hau da, berrikuntza soziala da, hau. Bai, da el concepto. El concepto zer da? El concepto da, goazen hartzea unidade bezala ez gela, ez eskola. Goazen hartzea, eskola gehi udalerrian antolatzen dian eta eragin publiko bat, edo bitartekaritza publiko bat dakaten esparru guztiak. Bueno, eta hori praktikara eramaten hasten bali magea, bazpare, jarri dut berriro barra, gaizki ulertzeak zehatzeko, ebitatzeko. Ez gea hitz egiten, berariaz, euskaren erabilera sustatzeko antolatutako eskolorduz kanpoko jarduerez. Ez gea kuadrilategiz hitz egiten nahi. Ez gea udaleku batzuk, ez gea ludoteka bat euskara, ez gea hortaz hitz egiten nahi. Ez gea hitz egiten nahi euskalgintzak berak publikoak zein gizarte izaerakoak o ekimenekoak egin dezaken eskolorduz kanpoko jarduera berezi hortaz. Ulertze zaitz esan egiten? Inun parranda egin, baina jode. Hau da, lehortea. Aiea udalerrian berez, ez berariaz, berez, antolatzen diren jarduera horretaz. Eta eskema oinarrizko bat izan liteke. Bat, eskolak berak antolatzen dituenak. Hemen sartzen gaia, eske gure herrin
Eske behasainen, eske andoainen, eske, bueno, berdin da, denentzako go. Orduan, nik uste hiru tipologia nagusi daudela eskoleguz kanpoko jardueretan, bereziki bereizlea antolatzailea zein dan horrek determinatzen duna. Eta bata da, eskolak berak antolatzen dituna, eta hor sartzen dute guraso elkartea, badakit hor ikastetxea publikoa, pribatua, beste ez dakit, ongoia eredu, baina eskola bera da jarduera horien antolatzailea. Beste bat da, udalak antolatzen dituztenak, pila bat, eta hor bi tipologia bereizte ditugu. Bata da, langile propioekin, plantillako langileekin antolatzen duten X, jarduera, zerbitzu, dana alakoa. Eta bestia da, geota gehiago, kontratu bidez esleitzen dianak. Bat dutak izan. Lehenengoaren adibidea da, musika eskolaetako irakasle asko, musika irakasle asko plantillakoak dira. Hori da, eredu bat. Eta bestea da, kiroldegi askotako kirol jarduera pila baten antolatzailea udala da, baina emailea udalak kontratatu duen enpresa bada. Bai? Bi eredu desberdin dira. Eta hirugarrena da, elkarte edo eragile pribatu batek antolatzen dituenean jarduerak. Hor kanpoko gimnasioa, da adibide bat, baina hor kanpoko kirol elkartea izan liteke beste bat. Guk bi bereiztu ditugu. Eta bereizketa hori da, ia eskuhartze publiko bat badagon, ala ez. Eskuhartze publiko bat balin badago, diru laguntza bat egongo da tartean, izan konkurrentzikoa, edo izan izenduna edo hitzarmen baten bidezkoa, beraz, tresna bat daukagu jarduera horren hizkuntza errealitatea definitzeko. Diruaren truke. Hola, otzea nahi balin maizu jarri. Baina tresna bat daukagu. Azkenekoan ez. Azkenekoan sustapena, soilik. Baina beste guztitan neurri instituzionalizatua jarri genitzake. Goraka eginaz, eskolak berak jarri ditzake baldintzak. Bakite hongo iala zailtasunak, hori beste pelikula bada. Baina helburu bezala hori jarriko dugu eta horreagoaz, eta denbora beharko da, azkoitin gutxi eta lapulan gehiago, edo alguna kozila, lagun batek esaten bezala. Alegia, xoixingo dugu, ez. Gabiltza eremu hori blindatzeaz. Eta udalaren kasuan ere oso nabarmena da. Eta ez da ondo egiten. Eta zinegotzik egongo zate hemen. Zabatek esate zigun, abokatu batek, gure hizkuntza, pibaren 20% kontratu administratibotan dijoala. Eta beraz, labur esan da, gure hizkuntza politikaren 20% ere kontratu administratibotan dijoa o da amagu. Diferentea dela. Hor dazkagu klausula soziala dazkau, eta definitu genezake jarduera hori nola izan behar dan beste gauza asko bezala. Eta bete arazi, eta betetzez palima da, tresnak daude hori zuzentzen juteko. Hau da, nik uste dut, eskoleguz kanpoko jardueren esku hartze berritu baterako eskema posible bat, honen inguruan, lehen horra ikusi, gidalerro batzuk ateatzeagoaz, udal topetikan, urtea amaitu aurretik nik uste izango deula, hautako bakoitzaren esku hartzea modu xehetuago batean jartzeko. Baina hori, gaurkorako gehitxo. Orduan, azkenean, aigeana da, planteatzen ekosistema berri bat bezala ulertzea aurraren sozializazioa udalerri mailan, hitz potolon bat ekarri behar nun, habitat berri bat eman behar diegu, berritu bat, habitus berriak sortarazten laguntzeko. Zer daka udalerrian? Balen esan duna ez, 4 eremu horiek. Familia eta lagunak txuriz jartzen dut, guk egitasmoak bultzatu ditugu hor eragiteko, baina sustapenaren eremuan jartzen dugu, baina eskola eta kanpo jarduerak, oain beste terminologia batekin ulertuz, bihurtu behar ditu arigune. Bakitzu euskeraldia datorrela eta eta esate, euskeraldia, rollo asko ez dakize, baina total, 15 egun, eta gero ze, urte osoan ze. Ze, guazen bihurtzea eskola eta eskoleguz kanpoko jarduerak arigune. Distraituko geha, 375 ditan. Hau zertan distraitu. Zeatik esatet arigune, esaten dugun ekosistema, habitat horretan egin nahiko genukena ustez exactamente hori dela.
Alegia, harigune batek 3 baldintza bete behar ditu. Bat, ulergarritasuna, ulermena unibertsalizatuta egon behar du. Gure eskolan edo gure kanpo jardueran 16 urte zazpikoentan unibertsalizatuta daka ulermena? Aurrak, denak dakite. Gaina gutxi dakitenei gehiago komeni zaie, baina hori aparte. 2, parte dian kideen artean adostasuna, hori horrela izan dadin. Hori nola interpretatzen da gai honetan. Gai honetan nik uste hori interpretatzen dela justu lehen esan duen eran. Akordio soziopolitiko bat eta sistema juridiko batera eramaten bali madeu eskola kanpoko jardueren ohiko hizkuntza euskara izango dela, hori da adostasuna. D eredu batian, hizkuntza behikularra euskara dela adostuta dakaun bezala. Bai? Ta 3, egongo dira bakoitzak hartuko rol desberdinak. Batzuk izango dira hau bizi eta besteak izango dira belarri prest. Zein da hemen gure epizentroa? Gure epizentroa da irakasleak hau bizi izan behar dula. Gaitasuna edo ulermena 2 adostasuna eta 3 hau bizitasuna. Ume guztik ulertzen duten heinean izango dira behintzat belarri prest. Ena izai txapa erabiltzea, ze? Haina izena da 15 egun horietatik aparteko beste guztitan. Umeak belarri prest behintzat dira. Ulertzen dute beti, eta ingo dute kontestuaren arabera, seguruenik, adinaren arabera, impulsos, kontzientziz adin batetik gora, baina belarri prest beti dira. Klabea nun da? Klabea da, gela barruan, irakasleak hau bizi izan behar dula. Irakasle hon batek, eta hau, ez diat eskatu, baina igual juningo naiz, txostena eskatu etziana bezala, hau magisterioko fakultatean eakutxin beharko dugu. Nire alaba magisteritza egiten da. Eta tartean, imaginatuko ituzue, ze hizkuntza ohitura dazkaten, lehioan. Gaur egun, sistema definitzen deunean, hezkuntza legean, badakita inezela jolasten beste hitzak, baina nik uste pedagogikoa izaten. Irakasle batek, berez, ala nahi ala ez. Enaiz aizartzen ja ideologiatan. Beak, eredu batean, euskara irakasle izan nahi balimadu, bere jarduna hau bizia da. Baina hau pasatzen nahi zaie Katalunian. Katalunian, bigarren hezkuntzako irakasleen artean, gazteleraz egiten dien irakasleen 54%ak hizkuntza aldatzen du. Bida katalanak. Bagu hobeto gabiltza. Bai, bakizu ez esan egiten honekin, irakasle hori ez da profesionalki ondo egiten, gero eukiko ditu esplikazioak. Jode, presioa, ez dakiz, eta batzuk izango dira etorri berrik, igual ez dakiz, egongo da denetatik. Baina kontzeptua da, hau bizi izatea irakasle baten, eta hau dago lotuta eskolak berari gizarte honek eman dion funtzioaren arabera, hau bizi izatea, da zeregin profesionala. Hori eraman behar deu eskologuz kanpoko jarduerara. Eta eskologuz kanpoko jardueran pasatzen dizkigu berdinak. Ulergarritasunarena betetzen da, bai. Adostasunarena da salto kualitatiboa eman behar deuna, eta gero lanakin beharko ditugu, ezitzaile hori hau bizi izan dadin, daolako jarduera horren epizentruan. Izan musika eskolako irakaslea, izan futbol entrenatzailea, izan nahi dezun jarduera. Odun, baina gero umeek beraien artean, zeunagean, zailak eta lortezinak dian gauzak azpimarratzen, lorgarriak dianak eta behar ditugunak egin aurretik. Gure klabea da, gure minimoa, nik uste gure minimo berria izango litzakela, eskolaz kanpoko jarduera ekosistema horren barruan adostasun berri batean ezartzea eta horren epizentroan dagon gidaria dela ezitzaile hori bihurtzea hau bizi eta horretarako beharko du lan egin, eskola batek hori erabaki itzen beharko du hortaz, hori erabakitzen balin badu, begirale ezitzaile dana alakoak nondik hartzen dituen ikusi beharko du, aurrena gaitasuna ziurtatu beharko du eta gero lanketa beharko du, pertsona hori batzuk hau bizi izango dira berez, bakite eta beste batzukin lanketa bat, alduntze bat, nahi dezuna egin beharko da, hori benetan bere jarduera ondo egitera iristeko
modura irizten. Oain ondo. Hoxe. Eskerrik asko, Iñaki. Iepa. Norraziko da. Ezinezko da galderarik ez egotea. Gizona 50 minutu izan dugu izketan, beraz, ez sortuko zen, ez? A ber, seguru... Nun zaudez? Bale. Ima. Nik ez dut ez dautzen, baina atzo laguntzan gerean galdera egiteko kontuetan, datorren urteko... Dinamizatzaile. Bai, datorren urtean bera izan dut. Seguru galdera hau mila biderrez entzun duzuela, baina saiatu algara ikastetxetik holan guraso elkartekoekin, mesedez, holan zeuek antolatzen dituzuen jarduerak edo eskolaz kanpoko hori proposamenak euskeraz izan daitezen, bai. Bueno, gero ikusten duzu sake monitorea, bai euskeraz aritzen da, holan gu horrean gaudenean modu traketz baten, baina gero enteratu iten zara, gero bera gelan bakarrik dagoenean erderaz egiten duela. Eta goza bera gertatzen da futbol monitorearekin eta ez daki zarekin da. Eta, karo, betikoa, eske zuk esan duzuna. Bueno, udaletxeak, diru laguntzak ematen bada, osatak izer, baldintza horrekin, euskalduna izan behar da, euskaraz egin behar da, baina, karo, gero nor arduratuko da hori benetan dan horrela egiaztatzen. Hau da, nor egongo da entrenamenduetan hor polizia lanak egoten, dinot, udaltzain egon behar da, holan, kalekoz jantzitxea benetan euskera erabiltzen da debez, tipitim. Ai, ama, erantzuta tokatzek. Beida, ados, baina aberrateko naiz, porpeteneras esatetzan, ez? Asertibidade lingüistikoaz ikastaroak eman dituz, osea, jasoko zenuten telpak eta guatzesate, nola jokatu hau izi eta entrenatu, eta, inditu goitako. Iteaz aparte tokatu zait inoiz ematea ere bai, eta orduan beti dago norbait, illa beti, nire lagun katalean batek esaten dut dela, el punent emergent. Hau esate izuet urrungo batean, tokatzen zaizuenean, hola itea, beti dagoela norbait, galderain beharrean bere ponentzia gotatzen duna. Eta orduan, holako bat tokatu zitzaidan, eta arezainak izu ez dakizea den asertibidea, baina orduan ezin da sarretu, sumisioa, agresibidea, orduan zuri, hor irundik aurrea, etxalartik, hor egun ilun, goizeko ordu bitan, lainope eta uripe da honean, kontrol batean, guardia zibilea gehatze deizunean, eta por favor el carnet ez dakizela jartzeizunean, zu, klaro, zuk euskera zingo jozu, ez da? Eta esatezu, ostia, unik uste ez. Baina kontua ez da, kontua da, eta zuk zati galdetu jazu hori. Ulertzea jazu ez izan egiten? Ez da izango ile implosiblea egite zaigun egoera horretan gure integridadean mantentzen ez degulako aitzeki erabiliz, gure asko zazerrexagokoak dian egoeretan aldaketatxo bat zuk ere ez dezula egiten ikusteko, hori aldetu bizut. Ulertzea jazu? Bueno, orduan, zu bota ezuna, hori ekarri goga, zeatik, zalen bota Kataluniako adibidea, getioko aurratuko, parrinazte oso zaila da hemen, Kataluniako adibidea, ez? Osea, nahi deu, inspekzionatzea bertzen juten dan eskologuz kanpoko jarduera. Bueno, hau bultan dator da. Eta gaztelaniaz erantzuten dien irakasle horri profesionalki bere bidea baitare ez egia eskatzen. Gelara jun beharko du, inspektore horiek, egoteianak bulegotan, jun beharko du area, eta zan haber... Nik uste ez da lai bidea, eta dazkagula zeregin pila bat horrea iristeko, eta batez ere ondo aukeratu behar ditugula zereginak.
Eta hortara dator alegin hau, alegia. Eskologuz kanpoko jarduerak euskeraz izan daitezen diana baino gehiago, ez dakit, ikastolen sorreratik egongo dan gauza bada. Alegin pila baten dia eta lortu dia gauza pila bat. Baina oso eremu, eskola baino askoz eremu, ahulagoa da eta urak iesi egiten du. Eta momentu batean finkatu danak, urrengoan aldein egiten du. Eta zu ikastetxean zaudenean, lortu ezu gauza bat, eta hola guraso elkartekin, hola ezitzailekin da gauza. Horregaitik dago hemen planteatuta salto kualitatibo bat, pixkat sistemikoa izan beharko duna. Ez da gauza bera eskola eta eskologuz kanpoko jarduera, sartzen dugu hitz horren barrun, baina gero izaeraz, jardun motaz, antolamenduaz, oso dispersoa da. Baina nik uste kontzeptua dala, iritsi behar deula sistema batea, babesa emango iguna, helburua finkatuko iguna, eta horrantza modu antolatu batean eramango gaituna. Bestela, zure kasua bezalakoak beste pila bat izango ja. Berdina pasitza egun eskola sistemaren barrun. Zuek entzungo zenioten, ni baino hobeto edo gehiagotan Mikel Zalbideri ereduen sistema martxan jarri zanean, irakasleen 5% zala euskalduna sistema publikoan, ez da? Zain 85 zeate. Hor urradura pila bat eta marruskadura pila bat egon goztian, seguru. Baina helburua finkatu zen ondo, euskaldun berri izar, bereziki berri pila baten lan ikaragarriaren ondorioz gaude hemen, eta balio duna da norabideak eta estrategiak. Gero eukiko dituzue pelikula personal, partikular, inkluso txarrak edo esperientzi txarrekoak, baina ikuspegi orokor batetik ez da importantena. Olako borroka pila bat neoneke bazkatu udaletxean egindakoanak. Baina nik uste klabea dela, hemen akaten bate ongoa, akate horrek, Iñakik esan du nahi behar du, urrengo kontratu guztitan, kontratua esleitu aurretik, euskera zerbitzuari emango diegu, txosten bat egin dezan da. Txosten hortan, hizkuntza klausuletan ez deu jarriko 82ko legeak esaten duen bezala, bi hizkuntza ofizialen erabilera egokia egingo da. Por ejemplo, Bizkaiko Foru Aldundiak eskola kirolaren inguruan atera duen urteontako dekretuan jartzen duna. Ez. Osea, hizkuntza politiketan salto kualitatibo bat eman behar dugu, eta salto kualitatibo behintzat txiki baten eremurik seguruena hau da. Eta da, zuen kulpaz, 40 urtean, egin duen lan erraldoi honen ondorioz, 16, 18, segun zerritan, hortik berako ezagutza, ulermena, zuek ez dezuelako ondo erakusten, utxune pila batekin, universalizatu hortu dugu. Klabe nagusia dago, hor, ez dakit nola esan, erderazko erabiltzen dituzten makuluak abernola zuzentzen ditugun? Nire iritziz ez. Osea, erabilera eremu seguruak eta antolatuak eman beharko dugu. Eta aurrak egokituko dira. Aurrak egokituko dira. Baina gidatuta balima da. Klabea da, zer rollo, berriro denez konditzia esatzen. Ulertu zaitez. Ez gurasoek ere egokitu beharko dute, ez? Gurasoek ere egokitu beharko dute, ze de eredura doaz ikasleen eguneko 90 gora, 96, ez da gizinen datu zehatza, eta gero ez dute gauza bere egiten eskolaz kanpoko jarduerekin, ez? Hor badago desatentzio bat ere. Legeak beharko luke egon, agian indartzeko, baina berez koherente izanik ere, nire seme edo alaba baldin badiko alde eredura. Bai, baina, nik nire burua hizkuntza koherentzi altu xamarrikotzak jotzen dut, baina nire alabek saskibaloira apuntatu nahi zuten, eta ez dut, bai, euskeraz da, eta igual bai, gutxi gora bera bai, baina galdu itea. Orduan, sistemak eman behar dugu, bestela gehatu, esan nahi zut, hau gurasokin landu liteke? Bai. Hau guraso elkartean sensibilizazio lan aitea importantea? Bai. Baina egon behar du nun baite, jasoa, gizarte honen adostasunean dela, 16 urte zazpikoentzako eskologuz kanpoko jarduera euskeraz izango dira. Eta gero, egongo da, nire Felipe bezala, oaindikan, baten bat, ez dakina jarduera hortan, ezin behar dugu, hau botein behar dugu. Eta gon jutegea arazora, ez dakit, konponduko dugu. Baina iparra definituta dakau ondo, nik hoi transmititu nahi dut gaur, behin da berriz, zan bestela erortzegea zailtasunen, konkretutan. Ados nago, baina kuriosidade moduan komentatuko dutxu gauza bat aipatu duzulako. Ikasleen batzordean edo,
proposamen, aurtengo orako proposamen zaparrada, ideien zaparrada egin genuen olako jarduera bat, eta horien artean bazegoen proposamen bat. Klasean irakasleren batek erderaz egiten bazuen, gela horretako ikasleen nota, kalifikazioa 0,1 handiago edo ez dakizen bat, handiago ezeko. Ni pedagogia berritzailetan enaiz hartuko, eta gutxiago gela barrukoetan. Joseban galdera bat, bai. Bueno, eskerrik asko eman dago itzaldiagatik. Datuak aipatu dituzue, begira, 2021-2022ko matrikulazio datu ofizialak dira. Bildu pixka mikrofona. Bai, ez da ondo entzuten, Ez dago altavoza Bai, eta... nik ere arnaz hartu beharko dut eta botu. Ia, iazko matrikula datu ofizialak, argitaratutako azkenak, lehen hezkuntzako 6 urteko umeak, sisteman sartzen direnean, hor aukeratzen da eredua. Gipuzkoan eskola publikoko 100% da D eredukoa, 6 urterekin. Bizkaian 185 eta Araban 180. Hori eskola publikoari dagokionez, ezta? Zertarako balio digute datu horiek? Bueno, jakiteko eredu sendoa badaukagula eta lege berriarekin eredu sendoagorik ez dugula izango D eredua baino. Hori hasteko, ezta? Gero, zuzenketa bat proposatu duzue, sorte on zuzenketa horrekin, baina nik uste dut oinarrietako bat ez dela zuzena, hau da, gaitasun teknikoa ez dago orokortua. Eta zergatik dioan hori, Araban, nik Araban lan egiten dut, eta Araban bizi naiz, Araban hezkuntza pribatuko 70%tik gora ez dagoelako D ereduan. Beraz, nik enuke segurtatzuta joko Gasteizen gaitasun tekniko hori badagoenik, enuke joko. Eta hori horrela izanik, guk lan egiten dugu, Eiderrek eta biok lan egiten dugu Gasteizko mega institutu batean, eta aurten sartu garenez Euskara teknikari lan hauetan, Guraso elkarterekin hitz egin genuen, Guraso elkarteak ja erabakia zeukalako elebidunak izatea begiraleak, eskolas kanpoko jardueretako begiraleak, eta guk eskatu genien beste urrats bat egiteko. Eta esan genien, hori segurtatu da badaukagu, orain goazen segurtatzera benetan, horixe dela eskolas kanpoko jardueren hizkuntza. Nola segurtatuko dugun, oraindik zehazteke daukagu, eta ideiak eskertuko genituzke. Eskerrik asko. Apreziazio txikin bat, gaizki ulerturen bat egon bada. Arigunearekin lotuetenean, arigunearen baldintza da kide dianak ulertzen dutela euskeraz. Eta zuk aipatu duzu gaitasun teknikoa. Bi gauza dira, Orduan, bereduko 8 urteko ume batek ulertzen du. Ojo, ez gabiltza D eredua hitz egiten. Eta hala ere, olatu hori alde dakau. Eta problema Gipuzkoan ere badakau, D eredua 100% izan arren, eskolaz kanpoko jardueren ohiko hizkuntza ez talako euskera, modu orokortau batean, ez da gutxi ohikan ere. Orduan, aigea ulermena ziurtatzeaz, eta ulermena zehoze ziurtatzen baldin badu, eta egongo da X eredu bat, eta botako iazue utxune bat, baina ez da utxune importantea, da beste guztia. Ados gaude, 16 urte zazpiko aurretan erabeek eskolorduz kanpoko jarduera hori euskeraz jasotzeko nahikoa ulermen badutela? Hoi da galdera. Ez nahi zaitzeten, gero gaina behaiek euskeraz ingutenik, Ojo, ingute batzuk, aizkoitikoak beti, zen aizkoitikoak dakate beste gaitasun bat, begiraleak hau izin markatzen bali madu azkenean ekarri ingoitu denak euskerara, beste egoera misto batzutan ume batzu bai, besteak ez, baina guai da jasotzen, eskolan jasotzen nahi dan bezala, eta beste toki batzutan jasotzen nahi dan bezala, portzentaje altuago bat euskeraz. Hori da hortxe daukagun helburu bat, 36 urte damazkiunak, eta ez deuna blindatzen. Horregaitik da planteamentu hau
momentu hontan blindatzeko aukera berri bat sortu zaigulako baldin, eta adostasun teknikoa baldin badago, eta soziopolitikoa ere bai, eta nik uste, ez dut esan soziopolitiko horren barrun, gurasoen ere bai. Uste orokortua egongo dala, gurasoen artean, bai albalima da, gure umeak eskolaz kanpo egiten ditun jarduerak euskaraz jasotzen baditu, hobeto. Eskatzen badu gurasoak, beste indargarri bat. Baina eskatzen badu ere defektuzko hizkuntza planteamentua hori izan dadin. Eta nik uste hori dela klabe. Eta gero horren ondoren, hartu behar dira sisteman jarri, gero hartu behar dira toki bakoitzean neurriak, eta gero dator planak, Azkoitita Gasteiz ez dialako berdinak, eta hor hezitzaile batzukin lan bat beharko da, beste kasu batzutan hezitzaile berrien kontratazioan jarri beharko da indarra, eta beste batzutan hezitzaile guztik elebidunak dira, baina hizkuntza ohiturak ihes egiten die. Hor haiekin beharko ditugu formatu, deitu emunekuai, eluiarrekuai, besteei, egin hezitzailek asko egin dezake metodologia dakau, beste badazkagu tresnak, baina da, aruntza goazela sistemikoki, hori da pixkat. Amaik eta 6 minutu, honen beste zutze beharrean gara, Iñaki, estimatu dago, gaurko ponentzia hau, eta gainontzean, ez da telefonero bat, igual ireiki beharko duzu, galdera gehiago, erantzuten joateko. Eskerrik asko, Iñaki. Zuei.